Eixo maitia. Ja, muturrateatzen. Kontuz! Ez du minik egiten. Nola ez du la minik Ez du minik egiten, ez. Bere jene duten bakarra da janaria. Claro, eta zuri bihetzain dizu, jan. Oia. Nikola jarriko jot. Kimo. Ui, ama! Lasai, laguna naiz. Bueno, hemen ikusten baita ere, jate gehiago. Uma. Uma Zurman? Uma anatzean dagoen hori beltza. Buruai buelta gehiagi ez dizkiozu eman, izena jartzeko orduan. Ez, horrekin mintzatez. Oioak, oilarrak... Bueno, oilarrak eta oioa bai ditugu batzuk izenakin, bai ez bago Santxo, Lola... Santxo? Bai. Lola Flores. Bai da, Pili, Mili, bueno, baitugu... Pili eta Mili. Okertxaro. Okertxaro. Eta atea dia Telma eta Luis. Aiba, Telma eta Luis. Bai, hau dia emeak. Ah, beira. Hainbeste animaliekin hemen piztiren bat ez da tortzen? Bai, etortzen dira. Aseria askotan ikusi dugu, Timurien amak adibidez jasan zuen bere erasoa eta ordutik, Kimu bakarrik geratu da. Orduan, aseria asko etortzen da? Bueno, saiatzen gara ez etortzen, txakurrak eta etzitugu eta baitugu gure teknikak. Erakutsiko izkizut? Bai, noski. Baitu, hemen txe badut. Atea ondo itxi, mesedez? Bai, itziko dut. Zer pasatzen zaio? Bere amatasari gara izketan eta gogoratu inda. Gogoratu inda. Eta hau da, esateana, mano de santo, 8aren pixa. Orina de lobo? 8aren txisa. Hau, tragotxo batean, eta atzeria ez da berriro etortzen, ez. Benetako pixa da, esan nahi. Espero du, baiet, holan saldu diate bentsat, osea. Orina de lobo, 100 gauza da. Nundik ateatzen dute? Hoi da, nik egiten duan, neburari egiten diodan galdera berdina. Oin ez dakit zenbat 8 egongo diren botila hori betetzeko. Nik ez dakit 8ak nola egiten pixa, baina beltza da pixa. Igual gaixo zeon, igual pixeko infesio bat ez ezakan, baina... Azeriak egiten du berdina. Normala, aserita, korrik aldeitia. Hori zain dut gero. Bueno, emate umai gustatzen zaiola pixkat? Bai, bueno, umak ikusten du edozein ontzi eta uste du janaria dagola, Igual gozeak dago. Bai, emango dugu, jateko? Bai, noski. Bai, venga, utziko dut hau. Bai. Venga, ba. Uma, lagunak ingo gea, A ver, venga, denok aurrera. Bai, guazen. Venga, denok aurrera. A ver, ¡ay! Hostia, que me da miedo. Uma, etorrera. Guazen. Emaiozu umari. Bai, tori Uma. Es que, Iker, bildurra mateit. A ver, Uma, areaka. Uma, torrena. Es que gehatu itea, Uma, ietzaigu. Uma. Kriston bildurra mateit. Torri, baitia. Hortan dago, la joya la corona. Bimba. Hoi da, Bimba maitia, torri. Baina Bimba zer da? Txerri. Txerria baino beltza. Vietnamita. Bai, bueno, puyukoa esategu dela. Puyuko txerria, hoi da. Bimba maitia. Bimba, hemen gaude. Juntzaigu. Eskutetzen da. Amen. Kaixo, Bimba. Eta Bimba zeba? Txikia zenean hartu genion Bimbo ogi baten antza eta... Bimbo ogi baten antza? Bimba? Bimba maitia. Nola daitze zaio txerri bati? Ni guztiei egitenek. Bimba! Jate kasuputik egiten, Bimba kanpora dijoa, Bimba. Bai, gisa joa. Ai, Bimba. Ba, hemen utziko zaitut zure animalien artean. Oso ondo. Ba, nijoa umak ikusi aurretik. Bueno. Eska bildurra mateit eta banoa. Bale? Venga. Oso ondo. Oso ondo. Agur, Iker. Bueno, agur dire. Agur.